guztioi, bueno, igual aurkezpen gisa, bueno, pixka bat Jonek aurkeztu donere burua. Bueno, ni Zumarran jaiotako Antzolan bizi, eta gaur egun, Gipuzkoako Foru Aldundian lanean dihardut, eta pixka bat Gipuzkoa sareanen baitan, ez? Ni nahi nuke igual, abia puntu gisa, pixka bat testu bat irakurtzeko, ez dakit, bueno, gero eztabaidarako, eta, bueno, egokia izan daiteke, edo pixka bat kontestuan jartzeko, ez? Eta, bueno, hola dio, ez? Bueno, una nueva cultura política para Gipuzkoa, ¿es? Para responder a esos retos y a los problemas de la ciudadanía, es necesario realizar una gestión pública rigurosa y eficaz. Es necesario trabajar desde una nueva cultura política y es necesario trabajar en equipo, aparcando los intereses partidistas y avanzando en aquellos proyectos estratégicos claves para el territorio. Esta nueva cultura política, esta nueva forma de trabajar las cuestiones públicas, se apoya en tres pilares: el liderazgo compartido entre instituciones públicas, la colaboración público-privada entre instituciones y agentes del territorio para sacar adelante los grandes retos estratégicos, la implicación y la participación de la ciudadanía en las políticas públicas. Todo se resume en una palabra: compartir. Compartir con otras instituciones públicas, con otras organizaciones y con la sociedad. Es, por lo tanto, hora de empezar a compartir objetivos, ilusiones, trabajo diario. Bueno, ahí pasen da vídeo bat. En el vídeo que hemos visto, aunque no hayamos visto, hay algo en lo que casi todos coincidían. Si trabajamos todos en una misma dirección, toda nuestra acción tendrá un efecto multiplicador. Colaboración entre la Diputación y los agentes del territorio. Me gustaría centrarme en el segundo de los grandes pilares de esta nueva cultura política, la colaboración entre instituciones públicas y las entidades privadas. Esta tarde quiero presentaros Gipuzkoa Aurrera. Gipuzkoa Aurrera es un grupo conformado por Kutxa, Adegi, Cámara de Comercio, Mondragón y Diputación Forales. Bueno, hori da eredu bat, ez? Eredu bat, ba, bere garaian jaiozana, bere garaian testu hori eman ziotena, eta egia esan, azkeneko parrafoak enduta, ba, bueno, ba, dos egon gaitezke beste guztiarekin, baina, karo, fokoaren garrantziak, ba, bere biziko garrantzia dauka kasu honetan, ez? Azkenean, Gipuzkoa Aurrera 2009an jaiotzen da, ba, bueno, krisiaren atarian edo testuinguru jakin batean, eta, bueno, ba, Foru Aldundian aurkitzen da, aurreko gobernuak erabakitzen du, ba, bueno, ba, berdin jarraitzea, nahiz eta, ba, bueno, lerro nagusietan, ba, papel batean, ba, idazkera mota bat txertatzea, ez? Interesgarria dana, baina, karo, agenteak ez dira aldatzen, estrategiak ez dira aldatzen, eta guztiak jarraitzen du, ba, beti izan den bezala, ez? Ba, lauren arteko kolaborazio, elkartruke eta kolaborazio publiko-pribatu baten bitartez. Bale, 2011an, pixka bat saiatuko naiz, ez dakit lortuko deten, helburuetan, bueno, jarritugun helburuak ondo transmititzea, baina, bueno, askotan ere gure buruak ulertzen ere, ez da erresa, eta horregatik askotan kostatzen zaigu hori trasladatzea, ez? Bueno, 2011garren urtean, gobernu aldaketa bat ematen da, bo, danak dakigun bezala, eta helburuak berdina izaten jarraitzen du, ez? Ba, Gipuzkoaren edo lurraldearen lehiakortasuna, ez? Hori da, Gipuzkoako Foru Aldundiak mantentzen duen helburua, ez? Bakarrik gero, hori nola egiten den, hor dago gakoa, ez? Eta pixka bat gogoeta prozesu hori martxan jartzen du, ez? Aipatuko nuke, 2011ara arte behintzat, estrategiak ez diala konpartitu lurraldeko aktore publiko-pribatu guztien artean, ez herrialden artean, ez eskualden artean, ez herrien artean, ez aktoren artean, goitik berako eredu baten bizizan gehala, funtzionatu duen bitartean eta funtzionatu duen bezala, eta aktore instrumental batzuk sortu dira, esango genuke, gure lurraldea badagola, beste entitate askoz osaturiko, eta, bueno, logika hon batean, baina, bueno, beraien egunerokoa zen, instrumentalizatua izan zen, orduan, goitik bera zetozen politikak kudeatzaile gixara bilakatu zian, eta, bueno, hori izan pixka bat egoera, ez? Orduan, gobernu berri honek, pixka bat badauka erronka eta pixka bat beste koordenada batzutan markatzen du etorkizuna edo pixka bat ikusten du kokatu behar dela lurraldearen garapena, ez? Eta gu nola ulertzen dugun lurraldearen garapena edo gobernu honek eta nik uste gero ibaik baita komentatuko du eta lurraldeko aktore nagusiek ere nola ulertzen dugun, ez? Eta bai ulertzen dugu lehengo testuaren arira ere badala lurraldeko aktore publiko-pribatuen edo tokiko aktore publiko-pribatuen, mobilizazio, parte hartze eta elkarrera ikitze prozesu bat balitz bezala, ez? Eta izan beharko luke.
Bai, orduan, nora joan nahi dugu, ba aurreko eredua iristen ezan puntuetara, ez? Ba nun, estrategia konpartitzen diren eta elkarrera ikitze prozesu bat ematen dan, sujetoak enpoderatzea, hau da, eskualdeak enpoderatzea goaz, lehen aipatu dituten aktore nagusiak, Kamara Komertzio, Mondragon, Kutxa, ez dakit zer, ba bueno, ba, batokiko aktoretatik, ba bueno, oso urrun daude, eta bueno, askotan esaten dugun bezala, ez? Barre eta negar tokian egiten da. Eta bueno, eta etengabeko eraikuntza prozesu bat izan dadila, ez? Hori da gure asmoa, ez? Eta hau pixka prestatzen negola gogoratu nintzen. Aurreko baten nola Goiekiko pertsona batek esaten zigun, ez? Jo, 2005ean, ba pixka bat krisiaren ataria oraindik usaindu ere etzanean egiten, ba bertako, ba bueno, behaiek zeukaten bertako prozesuen baitan edo bertako estrategiaren baitan foro batean, ez, nun enpresari batek esaten zuen, ez, esto parece el silencio del Titanic, ez, ez badegu ezer egiten, irentxiko gaitu, ez. Orduan, pixka bat irudikatzeko, ba hori, izan bardala ere, ez, etengabeko eraikuntza prozesu bat, ere, ez. Bale, orduan, pixka bat aurrera jarraituz, ni gaur goizean lehen orduan jaiki naiz, ba aurretik txikitatik, gabezi hori ukidet, ez? Esamina goizean goiz prestatzen ditun, ez? Eta gaur ere, orduan pixka bat ola irudikatu nahi izan dut, ereduen, egon daiteken ezberdintasuna, ez? Bueno, kateak hor daude, goiti berakoak, eta besteak aldiz, sare bat edo katez aktore ezberdinak irudikatzen duen sare bat, importantea ezkora pilatzea, kate hori, baina, bueno, hortarako ondo koordinatzea eta bueno, hortan saiatzen gea egunero, ez? Bueno, nola ulertzen dugu, ez? Guzti hau, bale, lurralde estrategia nola ulertzen dugu? Bale, guretza da, azkenean, lurraldea konplexua da. Eta konplexua da, ba, esango nuke, ba, hiru elementu nagusiegatik, ez? Lurraldean aktore asko daude, lehen aipatu dugu, bueno, enpoderatze prozesu bat da, eskualdeak enpoderatzea goaz, eskualdetako aktoreak enpoderatzea goaz, prozesu luze bat da, baina asko daude, ez? Eta orduan hori, ba, horri forman barzaio, horri ondo antolatu behar da, eta horri ondo koordinatu behar da, ez? Aktore bakoitzak bere ikuspegi eta interesak ditu, ba, interesak zilegiak, diana guztiz, baina azkenean, ba, interes partzialetatik abiatzen dan, kokapen bat da, ez? Orduan, ba, interes partzial horiek, ba, gian interes komun edo interes puntuetan nola fokalizatzen dugun, da, garrantzizkoa, ez? Eta aktoren artean, baina ork ez du, esango genuke, botere hierarkikorik besteekiko, ez? Egia da, autonomia maila bat mantentzen dela, baina egia da batek egiten duena besteengan ere eragina daukala, ez? Orduan, horrek esaten digu, lurralde konplexu baten aurrean aurkitzen gehala, ez? Eta guzti hori, kudeatu bardala tokiko garapenaren mesedetan, ez? Bueno, orduan, guretzat ikasketa prozesu bada, urratxez urratx egiten goazen ikasketa bat eta prozesu bat, eta ikasten goazen prozesu bat, hau da, agian norabide bat identifikatu dezakegu, baina egia da bidean eta aktore ezberdinak integratzen doazen enean, askotan hasiera abia puntuan ziren baldintzak aldatzen doaz, orduan egokitzen joan bargea eta ikasten joan bargea, ez? Baldintza berriak sortzen goazen enean. Negoziazio prozesu bat da, azkenean, aktore ezberdinek, lehen aipatutako, interes partzialetik abiatzen geralako, eta bide horretan, negoziatu egin behar da, azkenean, bakoitzak bere interesak dituelako, eta boterea konpartitzeko eskola bat edo sustatu barra dagolako, eta kolaboraziorako, ez? Ezinbestekoa, lurraldeko aktoren arteko, lehen aipatzen honen bezala, mobilizazio parte hartze eta elkarrerekitze prozesu hau, azkenean da, kolaboratzeko prozesu bat, ez? Gipuzko aurrera formatoan, lo importante es kompartir, no? Bueno, vale, lo importante es kompartir, pero entrekien, no? Hori da pixka bat, azpimarratu nahi nuna, ez? Bueno, orduan zer da Gipuzkoa sarean? Bueno, guk, komentatu beharko guneko, agian foru aldundiak, bere hasieratik, gogo eta prozesu hortan sartzen danean, departamentu ezberdinetan gutxi ala gehiago, egiten dan edo abiatzen dan beste egiteko modu bada, beste harremantze eredu modu bada,
eta ulertu beharko genuke ba, modu integral batean, harremantz eredua, baina modu integral batean, ez? Ez soilik ez tabaidak egon daitezke, zer dan garapen ekonomikoa, eta, baina, bueno, azkenean eredu, harremantze eredu integral berri bat. Eta, bueno, hemen baita gaur goizean gogoratu den, nola, gazteagoan itzenean, eta ikasten egonean, behin irakaslari galdetu nion, ez? Elektronikako klasean, da galdetzen nion, ez? Xabier, hau nola egiten da, ez? Eta beak esan zen, hori kontu handikin, ez? Eta bere esplikazio guztia hori izan zen, ez? Hau berdin, ez? Hemen ez dago. Barita magiko horik, nik uste dut, aktore ezberdinen artean koordinatzen saiatu bergea, nik uste dut borondate politiko badago, apostu politiko badago, bai gobernuarena, bai foro aldundiarena, baina bai lurraldeko aktore gehientsuenena, eta guk asko, gero Ibaik hitza hartuko do, baina guk momentuz behintzat, elkarlanean gaude eta oso modu intentsuan garapen agentziekin, garapen agentzieko teknikariekin, gerenteekin, eta nik uste dut badagola konbentzimendu bat eta badagola ia erabaki bat espresoa, bide hau, eman barreko bide badala eta ezinbestean eman barrekoa, ez? Ez dago formula sekretorik eta agian hiru eremu hoien baitan ikasketa, negoziazio eta kolaborazio esparruetan kokatzen den estrategia bada, baina bueno. Bai. Lena. Eta, pixka bat lehen erronka zeintzu zian, ez? Gipuzkoa sareanen lehen erronka zeintzu zian, ez? Guretza zian, harreman eredu eta aktoreak identifikatzea, zeintzuk izan daitezken eremuak eta aktoreak, aipatu duet, eskualdeak, garapen agentziak, lehentasunez, baina badaude beste instituzio batzuk, lurralde garapenean ere, zer esan eduki dezaketenak, eta hori eraikitzen, markoiek eraikitzen joan barko garenak, eta hemen importantea da agian baita fokoak aldatzeko prest egon bar gehala eta gaur egun eta modu oso intentsoan eskualdetan eta eskualdeko aktoreekin lanean gauden bezala agian beste mota batetako aktoreak ere integratzen joan barko gehala, ez? Pixka bat eskualdeak eta eskualdeko aktoreak enpoderatzen goazen enean, beste aktore batzuk ere zer esana daukatenak prozesu honen baitan integratzen joan barko dianak eta pauso horiek ematen gaude, ez? Duela pare bat aste edo aurkeztu zen Gipuzkoako enpresen internazionalizazio prozesurako akordio bat, ez? Akordio gure ustean oso garrantzitsua, sekula ez dana eman, ez Gipuzkoan eta ez inguruko lurraldeetan, eta zan, foru aldundia, Gipuzkoako garapen agentzia guztiak eta Gipuzkoako bazkundea, enpresen mesedetan, Gipuzkoako enpresen mesedetan, ados jartzen dira, prozesu bat zabaltzeko, ez? Eta lerro batzuk identifikatzen dira horren inguruan lan egiteko, ez? Orduan horregatik esaten non, fokoak ere guk prest egon barko ginake aldatzeko, egia da, guretzat sujetoak, edo guretzat markoak eskualdeak dira, tokian, tokiko estrategiak, baina tokiko estrategiaten ere, badaude beste aktore batzuk ere, inzidentzia dutenak, eta horri integratzen egon barko ginake. Hori esan dut, espazio berriak sortu, eztabaidarako guneak, eta eraikuntzarako guneak, azken finean, gai ezberdinen artean. Eta aktoreak mobilizatu, ez? Etengabeko ariketa dela hau, prozesu inklusibo bat izan barra daukala hau, denboran ondo antolatua eta definitua, baina geroz eta aktore gehiago integratu beharreko prozesu baten aurrean aurkitzen geha, ez? Eta pixka bat erronken inguruan, baita pixka bat horrelako prozesuak nola blindatzen ditugun, ez? Pixka bat, adibide batzuk ja badaude, eta agian gure zuzendaritzatik edo foru aldunditik nahiko litzateke, baita borroka elektoraletik at pixka bat gelditzeko pixka bat blindatu eta hurrengo urtean gertatzen dana gertatzen dela, pixka prozesu honi jarraipen emango dion zerbaitetara iritsi, ez? Adibidez Urola Erdian ja iritsi dira adostasun minimo batzuetara horrelako prozesuak denboran mantentzeko, ez? Orduan eta pixka bat komunikazioa, ez? Guretzat bai da erronka nagusi bat, ez? Nola komunikatzen dugun elkarrekin egiten gauden lan hau, eskualdeak, foru aldundiak, aktore ezberdinak, baina pixka bat beste eremu berri batzuetara ere erronka nagusi bada komunikazioarena, ez? Hurrengo... Hemen hainun
Bueno, pixka bat borradore bat, hau da arkitektura bat, ba, zuriaren gainean egindako arkitektura bat, gure zuzendaritza ba, eskualdekin batera moldatutako arkitektura bat, eta hau besterik gabe izan ziteken beste modu batera, baina hau borradore bada, eta gure borondatea da, hau aldatzen joatea baldintzak aldatzen doazen heinean, ez? Orduan, ba, bueno, ba, pixka bat gure egunerokoan, ba, gure, ba, bueno, ba, gure egin beharra azkenean eskualde guztikin lan egitea da, tokiko estrategiak indartzea, ba, bestea pixka bat aipatzen dugu askotan aterki lan hori egitea, ez? Ba, gure helburuetan badagoelako estrategia konpartitu, indartu, eta guzti hori, ez? Hortarako espazioak sortu eta hor badaude, ez? Eskualde arteko maila, gobernantza organoak, kanpo ikuskaritzak, bueno, aktore ezberdinak, ba, tokiko estrategiatan zeresan eduki dezaketen aktoreak, ba, bueno, hor kokatzen ditugu eta pixka bat interaktuatzen dugu etengabean, ez? Orduan, ja bukatzeko, bai, pixka bat lantzen ditugun gaiak egunerokoan, eskualdekin batera, tokiko prozesu eta estrategiak, ba, pixka bat tokian dauden estrategiak ezagutzen goaz, pixka bat elkarren arteko ikasketa izan da ere, konpartitze hortan, tokiko estrategiak elikatzen jarraitzen dute, eta hobetzen gure ustean, eta gero ja intereseko gaietan sartzen geha, ez? Ba, gian sustapen maila identifikatu genuen, ba, bazala lehentasunezko gaia eta enpleguari eragiten ziona zuzenean, beste aktore batzuk, lanbide bezala ja integratuak daude, energiaren maila interesgarritzat hartzen zen, Gipuzkoako enpresen internazionalizazioa, finantziazioa, orduan bi mailatan pixkabako katzen dugu, ez? Bat, tokiko estrategiatan, eta tokiko estrategiatan eragina daukaten maila edo intereseko mailak, ez? Orduan, ba, hoxe izango litzake, ahulguneak, pixka bat, ereduen talka bat dago, ez da, bueno, ahulgunea, ez dakit ahulgune identifikatu, nik uste dut ahulgune eta indargune diala era berean, baina pixka bat bai, ba, bueno, ba, hauteskundeen mamu horrek, eukidezaken hori bai izango litzake ahulgune nagusi bat edo arrisku nagusi bat, ez? Eta pixka bat, ba, bueno, ja, bukatzeko, eskatzen zalako pixka bat azkeneko eremuan abertze ikasten dugun honen inguruan, ez? Eta bueno, azkenean espazio berriak konpartitzea bai baikin edo beste hainbat aktoreekin, ba bueno, ikasketa prozesu bada, norberarentzat eguneroko ikasgaiak dira eta agian prozesuak berak daukala garrantzia, ez? Hori da benetako balioa, ez? Azkenean hasieran hasi naiz testu batekin, Gipuzko aurrera zala, nola egiten zuten, beraiek adierazi zuten, garbi, jarri zuten papelaren gainean, kutxa, adegi, kamara komerzio, no seke, ez? Nola egin, ola egin nahi zuten, eta hori izan beraien eredua, orduan guk nola aldatzen dugu, eta nola nahi dugu eskualdekin, eskualdeko aktoreekin, tokiko estrategiak indartzeko, eta aurrera eramateko, ez? Eta pixka bat, hori, konfiantzak sortzea, gure egunerokoan, eta nik bai aipatuko nuke, agian eta duela gutxi uki genuen sarean topaketak Fikoban, bai aipatuko nuke, eta gerora hitz egin genuen, bertan etzian atera, baina pixka bat eskuzabaltasuna, ez? Aktoreek edo aktore ezberdinak euki behar degun eskuzabaltasuna, azkenean negoziazio prozesu hauetan, ba, estrategiak indartzeko orduan, ba berez biziko garrantzia dalako, ez? Askotan ematen dolako, hemen badirla batzuk sekula ez daukatenak interesik, ez? Eta interesak dana ditugu, interesak zilegiak dira, baina, bueno, interes horiek konpartitzen eta puntu intermediotara eramaten edo guztientzat interesgarria dian puntu horretara eramateko gaitasuna behar da eta eskuzabaltasuna pixka bat aipatuko nuke, indartuko nuke. Eta bueno, agian pixka bat nik bota eta aterki orokor bat, baina nik uste dut nerea baina interesgarriago izango dela, Ibai kontatuko diguna, agian ja tokian eta eskualdetan ematen dian estrategia, prozesu edo gogoetatik.